Batzutan Rebollok eta batzutan Izetak eta horre hiltzen dira, biko horrekin, eta dena lotuta dute, Hau, lotura hori zenek hausiko duen, iruditzen zait, egaleko bilokalariak, edo Alegre gabiaduragatik, edo Alabok bere konduzioko kalidade horregatik, ez, baloia eramaterakoan maila handiko teknika dauka, eta horrek puskatu dezake. Bestela oso saia izango da. Eta askotan olako partidu bat, ataskatuta honen partidua, baloi geldia oso garrantzitsu izango da. Atera du Lemoak falta, ondori hori gabe, baloia Oterminentzat. Eta Aitor Larrazabala sarre, honako jokaldi honekin. Ezin direla horako falta jaurtiketak alperrikan utzi. Beraiek antolatuta dute gaia marka Roblesen bila joate, baina ikutu dute, eta inorrez jutea bigarren baloi horretara, utza handia da. Kontrol oso ona Alamo, kondora mandu baloia Goikotxeari eman dio, honek korpoz Alegreri eman aizion zuei Gurutxagak moztu du, eta txalo hauek uste dut Alamorentza direla. Eta txistuak? Ez dakit. Goiko kasko sufritzen du etxean. Bai, orain dela gutxi gainera sola bera irten zen bere jokalari defendatzera. Hemen lehenengo partiduan izan zen hori, ez? Bai. Prensa horreko batea atera berzentzun, pixka bat jendeari lasaitasun puntu bat eskatuz eta Goikoren lana azpimarratuz. Naiz eta batzuen gustoko ez izan. Ladero eta Rebollo, itxiko da Rebollo. Bandera altxatu du Arrazainak. Ateko sakea. Baina hor, Ladero konfiantza gehiagirekin jokatu du. Bestea txikia eta azkarra delako. Azkenean joan egintzaio Rebollo jokalari trebea, azkarra. Alamok buru zikutu. Igor. Zelaierria zeharkatu du Igorrek, buru altxatu. Ez du taldekidek aurkitzen azkenean Solauni eman dio. Baloia goian, Orbegozorentzat, Otarmin. Zaraustarrak Kerori eman dio Castellano, Kero berriro. Kero luze, Goikoren bila. Bere gainean Eneko. Zer egiten duen, Alamo. Alboko sakea Real Unionen alde. Euradi zoragarria joanan, temperatura eta dena. Gero gotzingo du, guztiak alde egiten duen, baina aukera Alegrerentzat, ikutu du baloia. Gutxi gati joan zaio kanpora orain arteko aukerarik onena. Irten eginda Lemoako atzeko lerroa, baina bat geratu da, Zuaiz Gurrutxaga, eta hor besten lan guztia ezertarako ez da izaten bat kateatuta geratzen bada. Ez zegoen jokoz kanpo, utxa handia da bat geratzea, Juanan. Denak irten edo inorrez. Bai, berak nik usten dut hor Zuaitzek salantzak izan ditu zer egin, ez? Bestea movimentu ikusi argia izan dela. Mendinueta ez da, irtetzen. Bai, eta bere aurretea Eneko ere nik uste lehenengo poso egin duenean Menduritak egiten duela, baina ez duena egiten da Zuaitz hor gelditzen da, eta jokoz kanpo puskatu egiten du, eta aukera ona zen. Justu iritsi da, oinaren puntak, hankaren puntarekin bakarrik ikutu du, baina utza hundia egin dute hor ikusten da, ez azkeneko momentuan egiten duela Mendinuetak, denak aurrera egin dutelako, eta berak ikusten zuen gaina movimentu hori, baina ez da usartu egite, ez da usartu eta ez batera eta ez bestera, inoren lekuan gelditu ez, eta hori arazo handi bat. Dena zen ondoen ikusten zuena, kasu honetan aurrelari ere bere aurrean zegoen ikusten zuen, ez zegoela jokoz kanpo. Eta hortxe izan du aukera Real Unionen lehenengo gola sartzeko Alkaldeko urrundu. Landeirak ikutu du buruz, Markel Robles. Izeta, Igor. Erdian Rebollo, berriz ere Izetari eman dio Igorrek. Rebollorekin jokatu nahi zuen ondo moztu du Castellanok, Kero, alboko sakea. Partido tristea dijoa, Osasuna beda, laugarren postuan dagoen taldea une honetan. Playoffetako muga horik jarri duena. 29 puntu dituzten aparrek. Real Unionek 37, Lemoak 36. Beraz hortxe dago leia. Hirugarrena ere ez dago Urruti, Mirandesek 40 puntu dituelako. Urrutixeago dagoeneko bi lehenengo sailkatuak.
Liderra Alabes 47 punturekin, Eibarrek 45 ditu, 2 puntuko aldea beraz, bi talde hauen artean, eta gero 3. eta 4. posturako leian talde asko puntu gutxitan daude. Apraitzen saiakera, albotik aterako du Apraitzek. Zuaitz atzean, azkenean Markel Roblesen bila ikutu du Leketiarrak, La Cruzek urrundu, Igor, atzera, Neko, ezkerrez baloia goian ipini du Orbegozoren bila, Orbegozo gorputza ondo jarri du, gero kontrola luze joan zaio, ondo hartu dio Bizkarra La Cruzi, eta zelai erdian berriro Lemoa berreskuratu du, Markel Robles. Adasa hundia Real Unionek, triste bat ikusten du, konfiantza gutxirekin taldea, Eska bat zerbaiten zai, ez dakit jendearen reakzioa, edo aulkiarena, edo ez dakit, sinean ikusten da. Esan behar, gaur, joan astean Romo eta Deskarga kanpoan utzi zituen bezala, gaurkoan Ruben Garzia eta Sarasola utzi dituela kanpoan, deialditik kanpo. Miguel Solak. Eta Aitor Larrazabal zutan da, Juananek aipatu moduan, deskonfiantza hori ikusi du, konfidantza ez hori aurkariena, atzekaldean zulo doixente uzten dituztela, eta bai faltetan, eta bai urrutiko baloietan, areara apuntatzeko eskatzen du, apuntatzeko aukera sortuko dela, atzekaldean berriaiz koherentzia apur bat eskatzen du eta elkar ondo ulertzeko. Galdeira berreskuratu zelai erdian, Goikoetxea, Romo, Alegre, bere aurrean Zuaitz, Iker Alegrenen jokaldi saiakera, ezkerra erdiraketa, lehen Zutoinean ondo moztu du, ondo botatu kanpora, Mendinuetak. Zalunen jokoa hor dago. Baloia erditik erabili egaletara emateko. Bai batera eta bai bestera. Oin ikusi da, Buruz-burukoak egiteko. Hori da, buruz-burukoak antolatu eta hortikan aurrea erdiraketa horietan jendea sartu, Nik uste hori dala. Erditik ezin da, oso zaila da. Beraiek oso ondo lotuta dutelako hori. Eta egalak erabili beharko dituzte, Eta gero Aitor Larrazabalen ikusten dut, lehen Josebak zatzen da, azkenean arrazoia dauka, Ikusten da Real Union triste bat, ez burumakur, baino bai arazo handia dituzte, eta hori momentu horiek aprobetxatu behar esaten dira, Ez dut zango talde gaurrean inberdu baino, bai areako, eta berak esaten zuen, baloi geldi hori hobeto aprobetxatzea. Zalantza asko dago, eta zalantza horiek aprobetxatu behar dira, Zelai erdiko leia, azkenean Markel Robles nagusitu da, Gurrutxaga, Alegrek kanpora, eta Elgoibarkoak aterako du alboko sakea. Hor gainera ikutu txiki bat eman dio, min hartu du hor. Markel, buruz. Apraitz ere Jurirekin leian, azkenean kaskarrekoa jaso du Apraitzek. Alboko sakea aterako du Lemoak, Miguel Solaren aulkiaren pare-paretik. Zuaitz, Apraitz, lurrera joan da, ez du epaileak Juriren faltarik ikusi. Kero, baloi luzea Lamorentzat, hor iritsiko da Lamo, erdiraketa ez da txarra, oso ona zen, ez da gutxigatik iritsi Goikoetxea atezaina ere ez. Azkenean Lemoak aterako du baloia, baina zein errez egin duen jokaldia eta aukera Real Unionek. Keroren baloi luzea Lamorentzat, honek kontrolatu gabe, baloi oso nahi pini du, Eta berriro berdina egiten balima dute, berriro arazoa sortuko dituzte, Hor dago, bizka bat Real Unionen giltzatea irikitzeko. Hortikan egite balima dute, arazoak izango ditu Lemoak. Horrek akarbi ikusten dana, baloi oso nahi pini du. Ez dakit. Ez zuen pentsatzen izten zeni, baina ez du askeneko ritmo aldaketa hori falta izan zaio. Goiko hori baloi horrean, benetan gogo hori, ez grina hori. Aukera eta buruka da alkalderen eskuetara. Grina hori falta izan zaio. Bai, eta hortan bere burua lurrea bota, zanka luzatu eta horrelako gauzak egiten askotan ikusi dugu Goiko, dena ematen duen jokalaria delako. Eta jokaldi hauek zuen konfiantzarek izango edo, ez zuen zitzaion iritsiko zenik. Alegraren erdirak eta aukera berriro, Eneko Romok bularrez Goikori utzi nahi zion, azken jokaldi hauetan, aukera sortu du Real Unionek 2-3 segidan, minuturik onena dira zalantzarik gabe Solaren taldearentzat, hause aurreko errematea,
etzen errexea behartuta, baina ondo jarri du burua, ondo okortu du lepoa Eneko Romok, eta hurrengoan aukera erremate egiteko ere